Hiru urte dira Lorelei taldeko kideak bire bat egiteko elkartu zirela. Itzialdiak baina dena zapuztu zuen. Gerora, taldekide bakoitzak bere pandemia pertsonala bizi izan zuela kontatu du Asier Serrano taldekideak. Mikel Gorosabelek disko bat grabatzea proposatu zion arte. Taldearen hirugarrena. Gaur aurkeztu dute ekografiak izenpean. Eskuzabaltasunez, gerturatu zitzaidan Mikel, esanez, ea disko bat grabatuko ote genuken. Hirugarren diskoa. Horre, gizartaren beldur guztiak lasaitzen ziren bitartean. Eta, nik beste eritasun batero neukan, halako sorkuntzarekiko neke bat, eta disko honek egia esan, eta Mikelen eskuzabaltasunak salbatu ninduen, eta ikusi nuen, daukala sorkuntzak eta musikak eta letrak eta literaturak eta musikagintzak badukatela bere doai balsamikoa, ez? Eta horrela abiatu ginen, diskoak hitz egiten du gutaz, gu minuskulaz idatzitako gure iraganaz, baina maiuskulaz idazten den gu kolektibo baten beldurrak, minak agertzen dira bertan, ez? Sentimendu unibertsaletaz ari gara, eta iraganetik datorren oihu bat da, ez? Ekografiak azken finean hori dira, ez? Oihartzunen irakurketa bat. Eta ikusten dugu, entzuleak diskonekin bere bizitzaren errepasoare egin dezakela. Eta hori da, gure eskaintza, gure oparia hori izan da diskonekin. Sormena beti naizta horra espian egon, beti animoa edo, entzate animoak ez da altxatzeko edo, terapia ona izaten dela sorkuntza. Eta gero gehiago ikusten duzunean, emaitzak ikusten dituzunean, lehenengo kantua bidibiltzen duzunean, bigarrena, hirugarrena, eta lan hau forma hartzen hasten denean, hori ikusten duzu garbi, badatorrela, eta uste oso lan, ez dakit, nire aldetik oso lan atsegina izan da, ez da bat ere tensua izan, prisa gabekoa, denborak lagundu izan digu gauza lasai egiten, hori uste oso garrantzitsu dela ere sormenan prisa gabe egitea gauzak, ez da, gelitu gabe, arintasunez, baina prisari gabe, eta maitza uste dut ere ikusten dela, ez da. Ekografoak uste dut direla gaur egungo tarot irakurleak, bai. Tarot irakurle modernoak, ez? Berai bakarri dakite identifikatzen, ero ez identifikatzen gertatzen zaizuna, ez? Gure barne munduan mugitzen den guzti hori, ez? Eta harrituta geratu nintzen, nire aurreneko ekografia horietan, komentatu zidaten nola ekografiak zuribeltzen ikusten ditugula, baina koloredunak ere izan daitezkela. Orduan, guk hemen disko honetan ere, saiatu garena da hori, ez? Zuribeltzetik, zuribeltzezko min horretatik, zebra jantziarekin aritzen den zauri horretatik, koloredun gamelu bat egiten, ez? Musikari dagokionez, hori, giro ezberdinak isladatzen dira, badago oso ambiente oso intimoa daude, gero bestalde daude, gero tema rockero, popero, kainero daude, eta bizkat, diska borobila geratu zaigula. Gero horreko lanetan bezala, azken kanta, poema musikatu bat ere sartu dugu diska honetan, ez dut ikaragarri geriatik gelditu dela da, diska izten duen kantua da. Gero ere, disko kontzeptual bezala, garrantzitsua gomendatzen dut, entzuleari gomendatzen diot, lehenengo kantatik azkenen antzuteko, ez dakit, intimidadean, edo entzat, ez dakit, kotxean bakarri doala, edo etxean zure bakardanan zaudenean entzuteko, osotasunean entzuteko lan bat uste dela, eta merezi duela guztia entzutea, ez dakit ez bat irauten duen, 50 piko minutu horre, disfrutatzeko eta barneratzeko, ez, diska honetan, ez, ekografia diska honetan. Lorelei ere duela 22 urte lurperatu genuen, konturatu gara bizirik lurperatu genuela,
eta arramazka ateratzerakoan jabetu gara, apur bat haserre bazegoela, baina barkatu dizkigula gure putakeria guztiak, eta badela momentua oraindik ere eszenatokietara igotzeko, eta jendeari oparitzeko egiten dakiguna, ez? Hau da, sentimendu unibertsalak, notekin, eroitzekin, emateko. Abenduan urtarrian hasiko dugu bira, bai. Bai, printzipioz bai. Prisarik ez dugunez da, datozen kontzertua saiatuko gara eskaintzen, eta printzipioz aretoak egiteko asmoa daukagu, gero ez dakit, gauza zabaltzen badoa, ez dakit, agian ere plazaren baten ere ikusi izango dituzte entzuleek.